Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Bueno, arratsaldeon, salam alekun, eskerrik asko, gerturatzeagatik. Egia da, liburu aurkezpen esaten dugu, baina liburu hau ja denbora desente argitaratu zela, 2023ko azaroan argitaratutako liburua da, baina hor gabiltza, oraindik Euskal Herrian hemendikara aurkezpenak egiten, azkenean aitzakia bat delako Saharaz hitz egiteko, ahaztuta dagoen herri honetaz hitz egiteko. Esan, ni oso harro esaten dut, Saharari buruz euskaraz idatzitako lehenengo liburua dela, eta niretzako liburu honek daukan baliorik handiena, da Sahararren ahotsa jaso dudala liburu honetan, ez? Saharako historia handi hori, historio txikien bidez arilkatzen joan naiz liburu honetan, eta batez ere esaten dudan bezena lekukotasun asko daude, testigantza asko daude, eta Sahararren bidez joan naiz kateatzen historia handi hori, ez? Traizioz betetako historia bat, ez dugu ahaztu behar duela 50 urte lurralde, mendebaldeko Sahara okupatu zutela, gatazka honek jada 50 urte ditu, Sahararrak ikusiko dugu errefuxiatuta bizi direla 50 urte beteko dira aurki, eta nik beti esaten dut, hitzaldi hauetan bidaia bat egingo dugula, eta bidaia izango da emakume batekin hasiko duguna, liburuaren azalean agertzen den emakume hau, orain kontatuko dizuet zein dan, eta beste emakume batekin bukatuko dugu bidaia, baina horretarako bukaera arte egon beharko duzu hemen. Orduan zein da azalean agertzen den emakume hau? Bere izena da Embarka Brahim Bumahruta, eta Sahararren artean oso emakume estimatua da, oso emakume kutxuna da. Eta bere bizitzaren bidez kontatu daiteke Saharar herriaren bizitza edo historia. Fronte Polisarioa bere etxean sortu zen. Garai horretan Sahararrak sakabanatuta bizi ziren, eta bera Mauritanian bizi zen, Zuerat izeneko hirian, eta klandestinitatean sortu zuten Askapen Mugimendu Nazionala. Ez dugu ahaztu behar, Fronte Polisarioa ez dela alderdi bat, Askapen Mugimendu Nazional bat dela, kolonizazioaren garaian sortu zena, Espainiaren kolonizazioaren aurka borroka egiteko, eta ez dugu ahaztu behar ere, gaur egun, Mendebaldeko Saharako potentzia administratzailea Espainia dela, la potentzia administradora edo, esaten dana. Orduan, enbarka elkarrizketatzeko aukera eduki nuen kanpalekuetan, oso elkarrizketa gutxi ematen ditu, eta niretzako oso egun berezia izan zen ura, bera elkarrizketatu ostean argazki hau atera nion, eta orduan oso argi izan nuen hau izango zala liburuaren azaleko argazkia, emakume bat, nahi nulako jarri azalean, emakumeetaz hitz egingo dugulako ere bait, emakumeen duintasunaz eta borrokaz, eta esaten nuen bezala, bera oso simbolo bada, ez, bizirik dagoen simbolo bat, eta nik beti kontatzen dut hemen dago argazkia, benetako argazkia, jaima atzean duela, jaima hau atzean eukitzea ere, importantea da, erresistentziaren simboloa delako jaima. Gero ikusiko dugu ere zergaitik. Hau berez ez da jaima tradizionala, da kanpalekuetan dauden jaimak agaitun izenekoak, baina, erresistentziaren simbolo dira. Eta nik beti esaten dut Embarka Brahim Bumahrutarrengan emakume asko daudela. Hor ikusten dugu ja emakume heldua, baina berarekin hizketan hasi nintzenean, ikusi nuen berarengan oraindik Bumahruta aurra eta gaztea oso bizirik zegoela. Eta anekdota bat kontatuko dizuet, berak aipatu zidan, bera mugimenduarekin bat egin zuela, Fronte Polisarioarekin sortze hartzegoenean, eta garai harretan klandestinitatean egiten zituztela bilera guztiak, bera ordurako ja ezkonduta zegoen, eta bere senarra ere
mugimenduan sartuta zegoen, baina beste zelula batean. Orduan, berak aipatzen zidan, berak senarrarekin ere ez zuela konpartitzen informazioa. Dana sekretua zen, eta senarrak bere zelulan informazio bat eukiko zuten, eta konpartitzen zuten, da bere zelulan beste bat. Eta oso anekdota polita kontatu zidan, halako batean, begiek dir egin zioten sekulako irribarrea jarri zuen aurpegian, eta kontatu zidan anekdota zan Elwalirekin, hemen argazkian daukazuen Elwali, hau izan zan Fronte Polisarioaren sortzaileetako bat, lehenengo liderra, kanpalekuetan egon bazarete bere irudiak non nahi ikus daitezke, eta, Elwali nolabait mito bat bihurtu zen oso gazte hil zelako gerra garaian. Eta, nik beti kontatzen dudan ere anekdota bat, nik kanpalekuetara egin nuen lehenengo bidaian, gazte batek hitz gutxitan laburbildu zuen askorentzat, saharar askorentzat nordan Elwali. Eta berak esan zidan, nik Elwali begiratzen dut argazki bat, Elwaliren argazki bat, eta egon naiteke orduak eta orduak ari begira. Bueltatuko naiz anekdotara, Enbarka Brahimu Magrutak aipatu zidan Elwali bere laguna zala, eta Fronte Polisarioa sortu behar zutenean Elwalirekin egin zuela bidai bat, burdinaren trenaren gainean, hau da, burdinaren trena, gaur egun oraindik ere tren hau erabiltzen da, Zueratiritik Nuadibura burdina garraiatzeko, Mendebaldeko Saharako mugatik paraleloan dijoan tren bada, munduko trenik luzenetako bat, eta bera eta Elwali 18 urte zituztenean, gutxi gora bera, tren horren gainean, burdinaren gainean, egin zuten bidai hori Nuadibun zeuden zelulei iragarri nahi zietelako Fronte Polisarioa sortze hartzela, ez? Eta oso anekdota polita da. Hemen ikusten duzue Elwaliren garai hartako beste irudi bat, Elwalik zeukan magnetismo berezi bat, hitz egiteko doaia zeukan, jendea erakartzeko doaia, ikusten duzue argazki horretan danak ari begira daudela, ari entzuten, eta beti esaten dut zala bihurtu dela izaki mitologiko bat bezala, ez? Erdi gerrilaria zan, baina oso pertsona intelektuala zan ere bai, eta esan bezala, bera izan zan Fronte Polisarioaren lehenengo buruzagia. Esan behar da, Fronte Polisarioa sortu zala 1963 urteko maiatzaren 10ean, eta handik 10 egunera egin zutela lehenengo ekintza armatua, eta hau dana Espainiaren kolonia zenean. Baina, esan behar da, askapen mugimendu nazional honen aurretik, egon zala beste mugimendu bat, Sahararen artean independentzia eskuratzeko lehenengo alegina izan zen Saharako abanguardiako mugimendua. Eta mugimendu horren buruzagia izan zen irudian daukazuen beste gizon hau, Mohamed Bashiri. Abanguardiako mugimendu hau 79. urtean hasi zen Espainiari eskatzen lurraldea independizatzeko. Baina, Bashiri intelektual bat zen, Kairon eta Sirian ikasten ibilitakoa zen, eta berak nolabait transizio hori egin nahi zuen oso modu diplomatikoan, ez? Berak Espainiako hango garai hartako gobernadoreari eskutitzak bidali zizkion, bera izan zen lehenengo aldiz manifestu bat idatzi zuena, Sahararen independentzia askatzeko, eta leloa izan zen Sahararrena da. Ordutik, nolabait sortu zen, juntzan sortzen Sahararren artean kontzientzia nazional bat. Eta Bashiri izan zen lehenengo buruzagia, eta kontatu behar da ere pixka bat gizon honen historia. 79. urte hartan, Sahararrek erabaki zuten Ayunen protesta bat egitea. Izan zen Sahararren lehenengo intifada, Zemlako intifada, 17 de junio del 69, urte horretan izan zen. Sahararrak lehenengo aldiz elkartu ziren Ayun hiriburuaren kanpoaldean, jaimak eraman zituzten hiriaren kanpoaldera,
Eta hor ikusten dituzue, emakumeak melfekin jantzita, Enbarka Brahim Makrutak esan zian egun horretan, intifada protesta honetan egon zala, eta lehenengo aldia izan zala horrenbeste saharar elkarrekin ikusi zituela. Ez dugu ahaztu behar sahararrak nomadak izan zirela, eta basamortuan sakabanatuta bizi zirela. Orduan, lehenengo protesta ekintza horretan Saharako ikurra eraman zuten, Saharako pankartak eraman zituzten, eta Espainiaren erantzuna zein izan zen protesta horren aurrean indarkeria erabili. Orduko gobernadorea Pérez de Lerma legionarioak bidali zituen protesta ekintza horretara, eta protesta sakabanatzeko tiro egin zuten, oraindik ez dago argi zenbat lagun hil ziren, zenbat lagun zauritu ziren, jende pila bat atxilotu zuten egun hartan, tartean enbarkaren gizona, Daklako itsasargira eraman zuten, eta han eduki zuten gutxienez urtebete preso. Eta protesta ekintza horretan desagertu zen beste saharar bat izan zen Mohamed Basiri. Mohamed Basiri gau horretan desagertu zen, eta inork ez du argitu berarekin ze gertatu zen. Sahararren iritziz, gau horretan edo kartzelara eraman zuten, eta handik gutxira hil egin zuten, eta Aiungo hondartzako dunetan lurperatu zuten. Beste bertsio batzuk daude, baina egia dena da, Espainiaren agindupean egindako hilketa bat izan zela, eta krimen hori gaur-gaurkoz oraindik argitu gabe dagoela. Basiri izan zen lehenengo martirra, eta ordutikan 550 saharar baino gehiago desagertuta daude. Eta hori esan behar da, Espainiaren erantzunkizuna izan zela. Bueno, hori izan zen lehenengo intifada, gero ikusiko ditugu beste batzuk, baina esan behar da, Espainiako metropoliak nolabait eman nahi zuen irudia, Mendebaldeko Saharaz, nahiko irudi idilikoa zen, ez? Hemen ditugu garai hartako postalak eta sigiluak, eta danak ziren dunak eta gameluak, hemen ikusten dugu garai hartako sigilu bat, Posesiones Españoles del Sahara Occidental, sigilu bat, hemen daukagu garai hartan soldaduzka Aiunen egin zuen lagun bat, gure artean daukagu gaur, eta berak ederki asko gogoratuko ditu garai hartako Aiun hori nolakoa zan, ez da? Jatarrambla eta Piedras, nola zan? Piedras Blancas edo izeneko, han bizi ziren sahararrak, eta esan bezala, Espainiak eman nahi zuen irudia zan, hori, nahiko idilikoa, ez? Esan behar da, Carrero Blancorentzat, Mendebaldeko Sahara, era la provincia número 53, era más española o tan española como la provincia de Cuenca, esaten zuen berak, ez? Baina egia da irudi hori ez zela benetakoa. Sahararrak nomadak ziren, poliki-poliki juntziren hirietan bizitzera joaten, baliabide gehiago zituztelako, eskola zegoelako, osasun zerbitzuak zeudelako, lana zegoelako, eta gutxinaka batez ere Aiun hiriburuan joan ziren, hemen daukagu kolonialismoaren irudi hori, ez? Mapa hori. Baina esan behar da, beraien lanpostuak askoz ere prekarioagoak zirela, beraien soldatak askoz ere urriagoak zirela, ez? Zehazberdinetan. Eta ez dugu ahaztu behar ere, garai horretan, Maroko Frantziaren kolonia zela, Algeria, Mauritania dana Frantziaren eskutan egon zan, eta ez dugu ahaztu behar ere, kontestu hartan, ordurako Afrikako herrialde askok independentzia eskuratu zutela, eta hori izan zen, sortu zirelako askapen mugimendu ugari inguru haietan. Hemen daukagu beste personaje, beste mito bat, hau Polisarioan zuzendaritza dagoen Mohamed Salem da, Mohamed
hau izan zen ere Polisarioaren sortzaileetako bat, eta berak hain zuzen ere elkarrizketatu nuenean aipatzen zidan askapen mugimendu nazional hori sortu zela, beraiek erreferente batzuk zituztelako, eta mundu mailan ja sortuta zirelako askapen mugimendu asko, eta baita ere Nazio Batuen erakundeak datorren urtean, uste beteko dira 75 urte, Nazio Batuen erakundeak ebazpen bat atera zuela, lehenengo ebazpena non esaten zen kolonizatutako herriak deskolonizatu egin behar zirela. Bueno, hemen daukagu ere, garai hartako irudi bat, Nazio Batuen erakundeak dagoeneko Espainiari esana zion Mendebaldeko Sahara deskolonizatu egin behar zuela. Eta halako batuean Nazio Batuen erakundeak erabaki zuen ordezkaritza bat bidaltzea Mendebaldeko Saharara, bertatik bertara ikusi nahi zutelako sobre el terreno ze gertatzen ari zan, ez? Ikusi nahi ezagutu nahi zituen sahararrak eta Espainiako ordezkariekin ere elkarrizketak izan zituzten. Bueno, sahararrek jakin zutenean Nazio Batuen erakundeko ordezkariak joango zirela lurraldera, atera ziren kalera ikusten duzue, erruz, milaka eta milaka saharar, hiri-ziri joaten ziren leku guztietara, Nazio Batuen erakunde ordezkariei erakutsi nahi zieten sahararrak zirela eta beraiek independentzia nahi zutela. Eta horri ikusten ditugu, beraien ikurrekin, eta niri irudi hau asko gustatzen zait ikusten dugulako, garai hartako moda jarraitzen zuen gazte saharar bat, ez? Bananas pantaloi zabaloiekin, Ray-Ban betaurrekoekin, eta garai hartan sahararrek ere diskoteketara joaten ziren, eta Led Zeppelin edo Rolling Stoneekin dantzatzen zuten, ez? Eta, irudi hori ez ziren saharar nomadak bakarrik, baizita garai hartako moda ere jarraitzen zuten. Hemen ikusten dugu, manifestación con ocasión de la visita de Naciones Unidas. Ikusten dituzue atzean dauden emakumeak, pankartekin, viva el Frente Polisario, libertad para los presos, esan behar da, Espainia ordurako ja ari zala Fronte Polisarioaren kontrako neurriak hartzen, sahararrak atxilotzen ari ziren, eta Fronte Polisarioa ere ekintza batzuk egin zituen kolonialismoaren garaian. Hemen dago, segurazki zuentzako oso ezaguna den Mohamed Abdelaziz, elkarrizketa hau Madrilen egin nion, argazki hau Madrilen atera nion, justo Kongresuaren atarian dagoen, parean dagoen hotel batean, egun horretan betetzen ziren 40 urte de los acuerdos tripartitos de Madrid, eta berak aipatzen zian, akordio horiek traizio bat izan zirela, eta ordutikan, saharar herria traizioz traizio, historia hori nolabait traizioak kateatzen joan direla, ez? Ordurako bera gaixorik zegoen eta handik hilabete gutxitara hil zen, nik beti esaten dut, litekena dela berak emandako azken elkarrizketa izan zela, ez? Eta hemen daukagu, irudi hau, hemen Iñaki zara ez da izenez? Lorentxo. Hemen, hau da, Juan Carlos Lehenengoa, erregea printzea zen garaia, aiunera egin zuen bisita ora, tropei esatera, juntzan, lasai egoteko, sahararrena izango da, ezta? Eta ordurako ja, traizioa hitzartuta zegoen, handik egun gutxitara sinatu zituzten Madrilgo Hiruko akordioak, eta Espainiak egin zuen traizioa, dakizuen bezala izan zen, lurraldea sahararren esku utzi beharrean, Marokorekin eta Mauritaniarekin zatitu zuen lurraldea, tarta bat izango balitz bezala. Horrela, bermatu nahi izan zutena izan zen Espainiako transizioan, monarkia egongo zala, eta ez dugu ahaztu behar kontestu horretan Franco hilzorian zegoela, eta nolabait abagadune hori baliatu zuela Marokok akordio hori egiteko, konplizidadea erabatekoa izan zen estatu batuena, estatu batuek nahi zutelako Afrikako iparraldean
konplize bat euki, Maroko izango zena konplize hori, eta ez dugu ahaztu behar ere, gerra hotzaren garaiak zirela, mundua bitan zatituta zegoela, dena zela txuria edo beltz nerekin edo nere kontra, eta garai horretan estatu batuek ere ez zutelako Argeliarekin lerratuta egongo zen herrialde bat eukitzea. Eta nolabait fronte polisarioari hori egozten zioten, ez? Argeliarekin lerratuta egotea eta Errusiarekin eta. Bueno, lehen aipatu dugu Madrilgo hiruko akordioak, baina ordurako martxa berdea nolabait ere martxan jarrita zegoen, martxa berdea azaroaren hasieran egin zuten, Sahararrentzat martxa berde hori martxa beltza izan zen. Marokok egin zuen milaka eta milaka zibil mugaraino bidali, marokiar pobreak ziren, kamioietan eraman zituzten mugaraino, Marokoko ikurrarekin, hemen ikusten duzuen bezala, Hasan Bigarrenaren irudiekin, eta Korana eskuetan zeukatela. Ikusten duzue hor, mugaraino iritsi ziren 300.000 zibil baino gehiago. Eta nola ez, orduan ere, agerian geratu zen, martxa hori egin zutela Estatu Batuen konplizidadearekin. Henry Kissinger, Estatu Batuetako estatu idazkaria, garai hartan izan zen martxa berde hori Espainiarekin eta Marokorekin konspiratu egin zutenak, ez? Hemen ikusten ditugu zibil hoiek mugaren ertzean, Mendebaldeko Saharara noiz sartuko zain. Hemen ikusten ditugu Hasan Bigarrenaren irudiekin, baina ikusten dituzue zenbat martxa berdearen, zenbat edo martxa beltzaren zenbat irudi ditugun, pila bat daude, martxa hori martxa mediatiko bat izan zalako, kazetari ugari egon ziren martxa horretan, batez ere Tarfaia, hor kostaldetik, Tarfaia hiritik Mendebaldeko Saharara sartu zirena. Berez 3 martxa egon ziren, leku ezberdinetatik, baina beti kontatu digute hori martxa berde hori que fue una invasión civil, hori aipatzen da, ez? Gure relatoan hori kontatu digute. Baina egia ez digute beti kontatzen, hala izaten da, eta historia olako adibide pilo batez pilatuta dago, eta invasio zibil hori ez zan bakarrik zibila izan zan invasio militarra. Eta hor ikusten duzue gezi beltz hori, hortikan sartu ziren militarrak, hortikan sartu zan Maroko bere artilleria guztiarekin, tankeekin eta mota guztietako armamenduarekin. Eta hori izan zen benetako inbasioa, eta inbasio horren irudirik ez dago, horretzen kazetaririk egon. Militarrak joan ziren herri guztietan sartzen eta dena suntsitzen, hiriak setiatu egin zituzten, sahararrak atxilotzen hasi ziren, eta hor hasi zen gaur egun arte irauten duen errepresioa. Garai hartan, Aiun setiatu egin zuten, setio egoera ezarri zuten, eta hasi ziren, esaten nuen bezala, sahararrak bombardeatzen, atxilotzen, hiriak bombardatzen, eta askotan kontatu digute ere, sahararren nomaden bizimodua oztopatzeko putzuak, gameluek edaten zuten putzuetatik, hoiek ere pozoitu egin zituztela marokiarrek. Ez dakit hemen irudian dagoen emakume hau da Lorentxo lehen aipatzen zenidan Beasaingo emakumea, seguru nago hau dala. Gurutze Irizar, Fatimetu Sahararrentzat, bera erizaina zen, ormaiztegiarra da, Kanarietara joan zen lan egitera, eta han ezagutu zuen, bere senarra izango zena, Mohamed Jakenbarek, Pakito lagunentzako, hemen da, garai hartako, bereien gaztetako argazkia, Beñaten ama, Beñat eta Garaziren ama eta aita dira hauek,
Eta, argazki hau jartzen dut, gurutze laguna daukat eta bere etxean pasanuen arratsalde bat libururako bere testigantzak jasotzen, eta esan behar da, okupazioa etorri zenean, Saharar askok dakizuen bezala, ihes egin behar izan zuten, basamortutik, egunak eta egunak nora ezean, oso ondo jakin gabe ze gertatuko zen beraien bizitzarekin, eta behin-behineko kanpaleku batzuk egin zituzten, Argeliak oraindik ez zuen muga zabaldu, eta orduan ekialdera egin zuten ihes, eta gurutzek erizaina zenez ara juntzan, eta bera izan zen napal eta fosforo txuriarekin Marokok egin zituen bombardaketa hoien lekuko. Berak esaten du beldurrezko pelikula bat izan zela horren lekuko izatea, 2000 saharar baino gehiago hil ziren bombardaketa hoietan, eta Polisarioa saiatu zen, ihes egiten ari ziren Sahara horiek babesten, exodoan ari ziren Sahara horiek babesten, baina esan bezala bombardaketa horiek, hemen daukagu bombardaketa haien mapa, gurutzez gelta zemurren egon zen, gero mugitu egin zen, baina ikusten ditugu hortzen bombardaketa egin zituzten, eta esan behar da, Marokok bombardaketa hauek egin zituela 1976 garren urteko otsailaren 16-17 inguru horretan, eta garai hartan, oraindikan, Espainiako bandera, Ayungo kuartelean zutik zegoen. Alegia, Marokok bombardaketa horiek egin zituen lurraldean oraindik Espainiako bandera zutik zegoenean. Espainiako bandera hori kendu zuten Ayungo kuarteletik, otsailaren 26-tik 27-rako gau horretan. Eta argazki hau asko gustatzen zait eta historia polit bat ere kontatuko dizuet, gerran hala ere bizitzak beti aurrera egiten duelako, eta maitasunak ere bere garrantzia daukalako, eta gurutzek kontatu zidan oso anekdota polita, eta izan zen, bera bombardaketen lekuko izan zen, bere garai hartako mutila bikotea desagertuta zegoen, Polisarioarekin gerran ari ziren, eta halako batean, gau batean elkartu egin ziren, topatu egin ziren bombardaketa hoien erdian. Eta Mohamedek gurutzeri esan zion, gau hontan zurekin ezkondu nahi dut. Ez dakit bihar bizirik egongo naizen eta nik zurekin ezkondu nahi dut. Eta jaima txiki bat zutitu zuten, basamortuaren erdian, ahuntza bat hil zuten, ospatu egin zuten, beraien ezkontza, eta goizaldean irratia piztu zuten, eta entzun zuten gau horretan Fronte Polisarioak Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zuela. Gerraren erdian, Polisarioak asmatu egin zuten azkar oraindik Espainiako bandera zutik zegoenean, Errepublika aldarrikatzeko oso erantzun azkarra eman zuen gerra kontestu batean, eta gau berezi horretan, Gurutze eta Mohamed ezkondu egin ziren, maitasuna gerraren erdian. Hemen ditugu bombardaketa hoien lekuko izan ziren pertsonak, hau da nire lehenengo bidaian nire hango familiako ama zena, eta berak ere kontatzen zituen testigantzak, une horietakoak oso gogorrak ziren, ez? Daklako kanpalekuan bizizan bera, hegoaldean dagoen kanpalekua da, ara eraman zituzten bombardaketen lekuko izan zirenak, kanpaleku urruti hartan, ez direlako Ayungo aireportu militarreko hegazkinak entzuten. Hauentzako hegazkin baten soinua entzutea zan bombardaketak gogoraraztea, eta trauma hori saiesteko Daklara eraman zituzten. Ezagutzen duzu, ezta? Hemen dagoen beste personaje hau. Darra batekin jantzita, darra Saharar gizonen jantzi tradizionala da, eta Felipe González kanpalekuetara joan zen Madrilgo
Hiruko akordioak sinatu eta urtebetera. Ospakizun, esan nahi dut, ospakizun hori ez, baina nolabait salatzera hiruko akordio horiek zer suposatu zuten. Eta bera kanpalekuetara joan zen, eta hor daukagu kanpalekuetan diskurso bat ematen, Ahmed Buharirekin, gero hitzaldi hau bukatukoet Ahmed Buhariren esaldi batekin, Juankar eta biok bulebarrean topatu genuen behin, ez dakit akordatzen zara, Ahmed Buhari izan zen Nazio Batuen erakundean Fronte Polisarioak zeukan ordezkaria eta duela 5-6 urte hil zan Bilbon minbizi batekin. Bueno, Felipe Gonzálezek zer esan zuen hor eskubiko eskua altxatuta saharar guztien aurrean egun simboliko horretan. Berak esan zuen esaldia da, ni ez naiz ez dizuet ezer promestuko, ni zuekin konprometituko naiz azken garaipenera arte. Osa, nire alderdia zuekin konprometituko da azken garaipenera arte. Bueno, gaur egun galdera da jakitea Felipe Gonzálezek Marokon zenbat jauregi dituen eta zenbat inbertsio dauzka Mohamed Seigarrena erregearekin, ez? Lehen esaten nuen traizioz betetako historia bat dena, Sahararrena, eta Soeren historia horren lekuko da, ez? Felipe González esan dut, baina gaur egun noski esan genezake Pedro Sánchez, Moratinos eta beste hainbat buruzagi sozialista. Bueno, esan dugu okupazioa Martxa Berdearekin okupatu egin zutela lurraldea, iparraldetik Maroko, hegoaldetik Mauritania eta Fronte Polisarioa gerran hasi zan, gerra horrek 16 urte iraun zituen, eta hemen ditugu garai hartako gerrillariak, Fronte Polisarioaren gerrillariak, asko oinutsik ibiltzen ziren, ez zituzten baliabideak, oso prekario hasi zuten gerra, nik beti esaten dut Pleistozenoko gerrillariak zirela, baina halako batean Argelia eta Libia armak eman zizkieten polisariokoi, eta hor ditugu Kalashnikovekin borrokan, ez? Emakumeek ere ikasi zuten armak erabiltzen, gaur egun ere kanpalekuetan emakumeen eskola militar badago, eta, hemen daukagu oso irudi ikonikoa, irudi hau oso ezaguna izan da, Nueina de Gil da irudian dagoen emakume hori, elkarrizketatzeko aukera ere izan nuen, argazki hau liburu batzuen azala ere izan da, eta hemen daukagu Nueina de Gil gaur egun, argazki hori eskutan daukala, ikusten duzue, beso batean Kalashnikov bat eramaten du, eta beste besoan bere alaba. Esan behar da, emakumeak Argeliak mugak zabaldu zituenean gaur egungo kanpalekuak zutitu zituztela, gizonak gerran zeuden, frontean zeuden, eta emakumeak hasi ziren lehenengo beraien melfekin, beraien jantziekin jaimak egiten, gerora joantzi ikasi zuten adobezko adreiluak egiten, eskolak egin zituzten, ospitaleak egin zituzten, eta beraiek izan ziren gaur egungo kanpalekuak zutitu zituztenak. Eta beraiek ere gauetan txandak egiten zituzten, bakarrik zeudelako, eta erasoren bat jasaten bazuten, fusilekin tiro egiten zuten, eta orduan inguruan zeuden militarrak eta gerturatzen ziren bestera. Horregatik gauetan eta txandak egiten zituzten. Bueno, ez dut asko luzatu nahi, hau badakizu zein den, Juankar? Brahim el Cojo, akordatzen zara, Polisarioko, EAEako Polisarioko orain Mexikon dagoena, hau bere aita da. Eta gizon honek gerra garaiko kontuak aipatzen zizkidan, bera urte asko eman zituen gerra, halako batean ikusten dezuen, garai hartan jada urte batzuk zituen, oraindik bizirik dago, eta garai batean, momentu horretan, berarekin hizketan ari nintzenean, momentu batean lurrean etzan zen, eta hasi zan ibiltzen, esaten zian, gukola ibiltzen ginen gerran, erasoak egiteko, sugeak bezala, hola arrastaka.
Berak aipatzen zidan saharar guztiek, gerran egon ziren saharar guztiek aipatzen duten kontu bat, eta da gerra hori irabazi bazuten, gero hitz egingo dugu zuentena eta etorri zala, baina gerra fronte polisarioa irabazten ari zan, eta zan sahararrek kemena zeukatelako, arrazoi bat zeukatelako, eta zan beraien lurraldea askatu nahi zutela, eta horrek indar berezi bat ematen zien, eta gero noski basamortua ezagutzen zutelako. Sahararrak nomadak ziren, eta basamortuaren ezagutza zeukaten, eta zerua irakurtzen badakite ere, izarrei begira gauetan orientatzen dira, eta horri esker erasoak egiten zituzten, oso eraso azkarrak izaten ziren, normalean goizaldean egiten ziren erasoak ziren, eta nolabait igadura gerra bat izan zen. 16 urtez, eraso txikiak eta txikiak egiten, baliabide gutxirekin, baina hala ere, lortzen zuten adibidez Marokoko hegazkinak lurrera botatzen, hemen daukagu garai hartako argazki bat, hori Marokoko hegazkin bat, eta Erresistentziaren museoan, Agus, ere duela gutxi egon zara, han ere badago, kanpalekuetan dago Erresistentziaren museoa, polisarioak Marokori gerran lapurtutako armak daudean, eta tartean ikusten ditugu olako tresnak, edo adibidez, hemen jartzen du Markina, Espainia, Markina hori Euskal Herria da, hemen daukagu Markinan Euskal Herrian egindako arma bat, gerraren garaian, Maroko eta Polisarioaren arteko garaian, Espainiak Marokori armak saltzen zizkiolako. Tartean, Euskal Herrian egindako armak. Esaten nuen, igadura gerra hori, 16 urtez luzatu zela, Polisarioak baliabide gutxi izan arren gerra hori irabazten ari zan, Maroko sekulako dirutza galtzen ari zen gerra horretan, hildako desente ere jasan zituen, beraien armadan, eta estrategia aldatzea erabaki zuen Marokok, eta Estatu Batuen, Frantziaren, Saudi Arabia eta hainbat herrialderen babesarekin hasi zen harresia eraikitzen. Gaur egun dakizuen bezala Mendebaldeko Sahara bitan zatituta dago, harresi bakar batek zatitzen du lurraldea bitan, gero ikusiko dugu, baina harresi hori joan ziren pixkanaka egiten, fase ezberdinetan. Hor bat zenbakia ikusten duzuen eremu horretan, eraiki zuten lehenengo harresia, lehenengo esia. Zergaitik hor, hain zuzen ere hori delako lurralde aberatsena, eremu aberatsena. Bukra ikusten duzuen herri horretan, hor dago munduko aire zabaleko fosfatomina handiena. Eta hori izan da, okupazio honen atzean dagoen arrazoietako bat. Eta gero dakizuen bezala, Mendebaldeko Saharako kostaldea oso aberatsa da, arrantza egiteko leku oso oparoa delako. Eta orduan, Marokok aseguratu nahizun hiriburua, Esmara ere hiriburu historikoa da, hiriburu simbolikoa, hor liburutegi bat egontzan, eta nolabait saharauien imaginarioan bada hiriburu historikoa, hiriburu hor kontatu zigun Jalilek ere nola liburutegi bat zegoen eta erre egin zuten, eta bueno. Ta gero joan ziren beste harresi horiek zutitzen, gaur egun dagoen harresia eraiki arte. Hor ikusten dituzue kanpalekuak ere Algerian, eta hau da Mohamed, orain ez naiz abizenarekin akordatzen, baina hau izan zen, gerra garaian Polisarioaren estrategia burguetako bat, eta berak beti gogoratzen dut esaldi xume batekin, berak esaten zidan harresia eraiki zutenean, benetan Polisarioarentzat oso ataka gogorra izan zala, oso hasierako urteak harresiarekin beraien estrategia nolabait kolokan geratu zen, eta horrek behartu egin zituen beraien estrategia ere, gerra estrategia aldatzera. Eta aitortzen zuen, lehenengo urte horiek oso gogorrak izan zirela, ez zutelako asmatzen harresiaren beste aldean erasoak egiten. Baina, halako batean ere hori asmatu zuten, harresiaren kontrako
erasoak egiten zituzten, eta berak aipatu zidan esaldi bat niri hor hiltzatuta geratu zaidana, berak esaten zian sahararrak basamortuan mugitzeko ez dugu GPS-erik behar. Izarrei begira, orientatzen dira, eta izarren izenak dakizkite, horren arabera badakite nora jo eta nola egin, ez? Hau izango litzateke gaur egungo Mendebaldeko Saharako mapa, ez dizuet esan, baina badakizue Mauritania erretiratu egin zan, gerratik, hasi eta 5 urtera, Marokok inbaditu zuen Mauritaniaren eskutzegoen hegoaldeko lurralde hori, eta orduan gaur egungo mapa ikusten duzue, Harresiaren 2500 kilometro dituen Harresi horren iparraldean Marokok okupatutako lurraldea da, lurralde aberatsena, eremuaren 2 herenak hartzen dituena, eta hegoaldean dagoena Fronte Polisarioaren esku, orain matizatuko dut, dagoen lurralde liberatuak, eta gero ikusten dituzue hor kanpalekuak daudela. Esan behar da, Harresi horren 2 aldeetan pertsonen kontrako milaka eta milaka mina daudela, biktima asko egon dira mina hoien eraginez, eta esan behar da ere, esaten da 7 eta 10 milioi mina artean daudela, munduko eremu minatuenetako bat da. Eta Fronte Polisarioa nazioarteko hainbat erakunderen babesari esker, urtetan eta urtetan egonda eremu hoiek minaz garbitzen, hemen ikusten dugu erakunde bateko emakumez osatutako emakume bat bera aritu zan, urteak eta urteak eremu hoiek minaz garbitzen, aurdun egonda ere lan hori egiten zuen, eta esan behar da, gaur egun, orain kontatuko dugu, ez dugu ahaztu behar, gaur egun berriz gerran daudela, eta gaur egun berriz ere, garbitu zituzten eremoiek berriz ere minaz beteta daudela, emakume honek esaten zidan urtetan egin duten lan hori hutsala izan dela, ez dulako ezertarako balio izan, eta berriz ere mendeak eta urteak eta urteak beharko direla, eremoiek berriz ere garbitzeko. Aipatu dugu, 16 urtez iraun zuen gerra, Marokok Harresia egin zuen, baina hala ere, 1980 urtean hasi zen Harresi hori eraikitzen, hala ere Polisarioak jakin zuen, asmatu zuen Harresia eta guzti gerran aurrea hartzen, eta Marokok ordun berriz ere ikusi zuen, etzula posible izango, garai batean beraiek gutxietsi egin zuten Polisarioaren indarra, gerrillarien indarra, pentsatu zuten astebetean garaituko zituztela, eta esan bezala 16 urtez luzatu zen gerra hori, 81ean suetena etorri zen, Marokok estrategia aldatu, ikusi zuen gerra ez zula irabazten, eta orduan nazio batuen babespean Polisarioarekin suetena hitzartu zuten, 81ean, eta sueten hitzarmen horretan jasota zegoen urtebeteko epean erreferendum bat egingo zala. 82an zegoen aurre ikusita erreferenduna egitea, errolda egiten hasi ziren, baina dakizuen bezala Marokok trabak eta trabak jarri zituen, nazio batuen erakundeak ere ez zituen bere erantzunkizunak bete, eta 81tik 2020ra, 29 urte, ez sueten, suetena ez bake eta ez gerra, sahararrek hola deitzen diote garai horri, ez bake eta ez gerra. 29 urteko epe bat itxaroten nazio batuen erakundeak nolabait erreferendum bat egiteko zain, edo nazioarteak erantzun bat emateko zain. Dakizuen bezala, gaur egun sahararrak berriz ere armak hartu dituzte, 2020ko azaroaren 13an hasi zen gerra hori, isilarazitako gerra bada, ahaztutako gerra bada, hildakoak eragiten dituen gerra bada, eta komunikabidetan ez dugu ezer irakurtzen gerra honen inguruan. Zergaitik piztu zen gerra hau, hemen ikusten dugu
saharar talde bat, protesta bat egiten, eta gerra hau piztu zen Gergerat izeneko eremuan. Gergerat dago Mendebaldeko Sahara eta Mauritania arteko mugan, eta hortikan Marokok egunero 100 kamioi bidaltzen ditu Mauritaniara, sahararrei lapurtzen dizkien baliabide naturalekin. Arrainak, tomateak, denetako produktuak, Marokok sahararrei lapurtzen dizkietena, Gergerateko eremutik Mauritaniara eta Mauritaniatik Afrika osora zabaltzen diren produktuak dira. Zegertatu zen, errepide hori, berez bide bat zen, eta Marokok erabaki zuen bide hori asfaltatzea. Gergerat eremu hori dago harresiaren ondoan, eta da buffer zone bat. Suetenean hori dago jasota, eremu hori hor militarrik ezin dela sartu. Berez, Nazio Batuen erakundearen babesean dagoen eremu bada. Eta eremu hori ezin da ukitu, ezin da hor errepide bat egin. Marokok beste behin suetena hautsi zuen, suetenaren baldintzak hautsi zituen, eta hasi zen errepide hori asfaltatzen. Sahararrek protesta egin zuten, hainbat egunez joan ziren eremu horretan kamioien bide hori oztopatzera, ikusten dituzue hor kartelekin, kanpalekuetatik joan ziren protesta egitera, eta beste behin Marokok egin zuena da protesta horien aurrean indarkeria erabili, tiro egin zuen sahararren kontra, eta polisarioak argi eta garbi ikusi zuen beste behin suetena hautsi egin zuela Marokok, eta horregatik erabaki zuen berriz ere gerrara itzultzea, esaten nuen bezala 2020 urteko azaroaren 13an izan zen hori, alegia. Laster 5 urte beteko dira, sahararrak berriz ere gerran daudela. Eta lehen esaten nuen, isilaratzitako gerra bada, ez dakigu ze gertatzen ari den, hildakoak daude bi aldeetan, naiz eta Marokok ukatzen duen gatazka bat dagoenik, gerra bat dagoenik, eta bere propaganda mekanismo guztiak erabiltzen ditu hori isilarazteko, eta gerra honek niretzako daukan ondoriorik gogorrenetako bat edo latzenetako bat da lurralde liberatuetan, harresiaren hegoaldean, lehen aipatzen nizuen hori fronte polisarioaren eskuetan dagoen eremu badela, hor oraindik ere gerra hasiera arte saharar asko beraien bizimoduari eusten zioten, nomada bezala bizitzen jarraitzen zuten, beraien jaimekin, beraien gameluekin, eta nik beti esaten dut saharar kulturaren ezaugarri nagusia hori dala, ez? Bere nomada izate horrek ematen die munduari begiratzeko modu propio bat, mundu ikuskera berezi bat, eta lurralde liberatuetan bizi ziren nomada hoiek oraingo gerrarekin ihes egin behar izan dute. Zergaitik eta Marokok lehen aldiz gerra honetan Israeli droneak erosten dizkiolako, eta drone horiek harresiaren gainetik mugitzen den ororen kontra bombak botatzen ditu, igualtzaile militarrak izan, zibilak izan, edo gameluak izan. Hemen argazkian dagoen bikote hau, lurralde orain kanpalekuetan bizi ziren, aurreko gerran, lurralde okupatuetatik lurralde liberatuetara mugitu behar izan zuten, eta orain lurralde liberatuetatik kanpalekueta. Gizonak aipatzen zidan, gameluekin zeudela, eta egun batean droneekin bombardatzen hasi zirela, beraien kontra, kobazulo batean ezkutatu ziren, bere emaztea halako batean beldurrez ahotsik gabe gelditu egin zala, eta orduan erabaki zutela beraien jaima hartu, eta errefuxiatuen guneetara joatea, Argeliako mugen barruan sartzea. Bigarren nakba bat gertatzen ari da, bigarren exodo bat, eta milaka dira lurralde liberatuetatik errefuxiatu guneetara orain ihes egin behar izan duten sahararrak, eta nolabait beraien tradizioa, beraien nomada izaera hori galtzorian dagoela esan daiteke.
Hemen ikusten dugu droneekin egindako eraso bat, jeep batean, Sahara-arazko errefusiatuen gunetatik Mauritaniara joaten dira gauzak erostera, gero kanpalekuetan sartzeko eta saltzeko, eta balako eraso pila bat egin dituzte, eta ez naitz horretan sartuko, baina paralelismo asko egin daitezke Israel eta Marokoren artean, Palestinar herriaren eta Saharar herriaren artean, eta erabatekoa da Maroko eta Israelen arteko konplizidadea, bi herri okupatzaile, bi herri okupatu eta genozidio ikaragarri bat. Eta kanpalekuetan, Agus oraintxe etorri da kanpalekuetatik, kanpalekuetan olako familiak aurkitzen ditugu, ia familia guztietan daude martirrak, Saharar guztiek galdu dute senideren bat gerran, izan aita edo seme-alaben bat edo saba bat, eta hau da edozein jaimatan, edozein adobezko etxetan entzun dezakezun lekukotza gogorra. Hemen hiru alaba dauzkagu, horretzan da dagoen emakumea Maluma deitzen zan, nik ezagutu nuenean beti aipatzen dut heriotzatik gertuago zegoela bizitzatik baino, Malumak bi seme galdu ditu gatazka honetan, lehenengo semea lehenengo gerra hartan galdu zuen, 81 arte iraun zuen 16 urteko gerra hartan, eta beste seme bat oraingo gerra honetan galdu du, hain zuzen ere drone batekin erasotu zutelako. Eta bere 3 alabak, hor bere inguruan dauden bere 3 alaba horiek ere, beraien senarrak gerran hildakoak dira. Hauek dira, kanpalekuetan entzun daitezkeen lekukotza gogorrak eta latzak. Lehen erakutsi dizuet fronte polisarioaren zuzendaritzan dagoen gizon heldu bat, eta ahaztu egin zait esatea bere irudiarekin geratzeko gero neukalako beste argazki hau erakusteko. Hor daukazuen gazte hori Mohamed Salemen semeetako bat zen, eta argazki hau dago aterata errefusiatuen kanpalekuetan fronte polisarioaren 50. urtemugako ospakizunetan. Egun horretan sahararrak kanpalekuetan atera ziren, eta gaztetxo hau bere Saharako ikurra ikusten duzue eskuetan daukatela, handik gutxira drone batekin ere hil egin zuten. Eta lehen erakutsi dizuedan gizon zaharura, 11 senide baino gehiago galdu ditu gatazka honetan. Hau izan zen azkenekoa, bere seme gazteena. Eta hauek dira Mujayamat, kanpalekuetako argazki bat. Esan behar da fronte polisarioak estatu bat sortu duela, erbestean, iraultza bat egin duela, kanpalekuetan lehen inorretzan bizi, eremu honetan, badakizue basamortuen basamortua dela, jamada da, hemen aurretik inoretzan bizi izan, eta eremu idor horretan, eremu gogor horretan, muturreko temperaturak dituen eremu horretan, Sahararrek estatu bat eraiki dute. Polisarioa sortu zenean, Enbarka Brahim Bumagrutak aipatzen zidan, polisarioaren manifestu bat idazteko edo irakurtzeko, beraien artean apenas zegoela inor irakurtzen edo idazten zekienik. Gaur egun, kanpalekuetan ume guztiak eskolara joaten dira, hezkuntza eta osasuna unibertsalak dira, doakoak dira, eta wilaia guztietan eskolak eta ambulategiak daude, ospitale bat ere badago, Juan Karrek horretaz asko hitz egin dezake, eta esan bezala, kanpalekuak 76an sortu ziren, duela 50 urte, eta hau da kanpalekuetan ateratako argazki bat, eta nik uste dut oso modu niretzako argazki honen bidez azaldu daiteke Saharako gatazka. Hau da kanpalekuetan ateratako argazki bat, sardina lata bada, ikusten duzue Donación, Solidaridad Práctica Suecia.
azkenean gatazka hauen atzean zer dago? Espolio badago, lurraldea okupatzean da beraien baliabide naturalak bereganatu nahi dituzte estatu okupatzaileak, eta nik beti kontatzen dut sardinek egiten duten bidai bitxia, bidai absurdo hori, ez? Litekeena da lata horretan dauden sardinak Mendebaldeko Saharako uretan arrantzatu egin dituela Marokok, gero Mendebaldeko Saharatik Europara etorri dira, eta Europan nola oso txintxoak gean, eta oso elkartasun ekintza asko egiten ditugu, eta kanpalekuetara karabanak eramaten ditugu, eta eskerrak hori egiten dugun, baina sahararrei, errefusiatuta bizi diren sahararrei ematen dizkiegu beraien sardinak, beraien uretan arrantzatutako sardinak, da ze bidai bitxia egiten duten sardina horiek. Gaur egun gainera apenas jasotzen dute sardinarik, errefusiatuen kanpalekuetan bizitzea oso gogorra da, anemia kasu asko daude, nazioarteko dirulaguntzari esker bizi dira, baina hala ere oso bizimodu gogorra daukatean, ez? Eta esan behar da, kanpalekuak ere eraldatzen dijoaztela, mundua eraldatzen ari den bezala, Euskal Herria ere etengabeko aldaketan gaude, eta gaur egun 50 urte hauetan ere kanpalekuak asko aldatu dira, gaur egun kanpalekuetan denda txikiak ikus daitezke, Eroski izenarekin adibidez, edo Carrefour izenarekin, edo Zara jartzen duen denda bat, beraiek izen horiek jartzen dizkiete, gaur egun ere kanpalekuetan klinika pribatuak daude, edo farmaziak daude, garai batean denak nolabait oso baliabide gutxirekin bizi ziren, gaur egun ere, baina nolabait desorekak ere sortzen dira familia batzuen artean eta beste batzuen artean, askok eta askok atzerrian dauzkatelako senideak eta atzerritik dirua bidaltzen dutelako, eta beti kontatzen dudan historia txiki badanik kanpalekuetara egindako bidai batean Amazoneko biltegiak ere ikusi nituela errefusiatuen kanpaleku batzuetan, ez? Gaur egun argindarra daukate, telefono mugikorrak dauzkate, eta, Agus eta Juankar asko ezagutzen dituzte ere kanpalekuak, eta badaukate gero igual zerbait esatea honen inguruan. Ez nuke amaitu nahi, kanpalekuak aipatu ditugu, lurralde liberatuetan nola nomadak ies egin behar izan dute azken urte hauetan, eta ez nuke amaitu nahi lurralde okupatuetako egoera aipatu gabe. Marokok lurraldea okupatu zuen, saharar asko eta asko Algeriara joan ziren, han babestu ziren, baina beste saharar eta asko lurraldean geratu ziren, Mendebaldeko Saharan bizi dira gaur egun ere, eta errepresioa etengabea da. Esan behar da, eskubide guztiak urratuta dituztela lurralde okupatuetan, txikiak direnetik, tortura sistematikoa dela, eta erresistentziarekin amaitzeko Marokoren mekanismoak gero eta bortitzagoak dira, gero eta sotilagoak dira, baina errepresioa etengabea da, eta hori esaten du, ez dut nik esaten, hori esaten dute nazioarteko Amnesty International edo Human Rights Watch bezalako erakundeek. Errepresioa etengabea da, eta hala ere sahararrek erresistentzia egiten jarraitzen dute, horri ikusten ditugu, beraien banderak debekatuta daude, klandestinitatean egiten dituzte, eta hala ere, kalera ateratzen dira, protesta egitera beraien ikurrekin. Dena dago debekatuta, saharar kulturaren adierazpen guztiak daude debekatuta. Saharar kulturaren adierazpen guztiak, musika, jasania, beraien hizkuntza, jaima bat zutitzea debekatuta dago. Eta emakumeak, bereziki emakumeak, Aiungo kaleetara, hirietako kaleetara ateratzen dira, etxean klandestinitatean egiten dituzten bandera hoiekin, beraien askatasuna, beraien eskubideak aldarrikatzera. Hasieran erakutsi dizuet lehenengo intifadaaren argazkiak, Zemlako intifada izan zen,
Eta hau izan zen, sahararrek lurralde okupatuetan egindako azken intifada, Egdeinizikeko intifada, 2010 urteko urrian, Aiun hiriburuaren kanpoaldean, jaimak zutitu zituzten sahararrek, 20.000, hemen ikusten duzue, jaimen itxaso bat zutitu zuten Aiun hiriburuaren kanpoaldean, eta hor egon ziren hilabetez bizitzen saharar bezala. Lehenengo aldiz, beraien bizitzan, saharar kulturaren eta ezaugarriekin, beraien hizkuntzan, beraien melfekin, beraien darrekin, ikusten duzue kanpaleku izugarri hartan. Marokok beste behin indarkeriaz suntsitu zuen kanpaleku hura, Egdeinizikeko kanpalekua, su eman zien jaimei eta helikoptero eta tankeekin sakabanatu zituzten hor protestan ari ziren saharar, milaka eta milaka saharar. Hemen ditugu Egdeinizikeko presoen senideak, hau 2015ean lurralde okupatuetan sartu ginenean Juankarrekin egindako bidaian, aukera izan genuen, hainbat elkarterekin elkartzeko, eta hauek dira Egdeinizik kanpaleku horren antolatzaileei bermerik gabeko epaiketa militar bat egin zieten, eta sekulako zigorrak ezarri zizkieten, batzuei bizi arteko kartzela zigorrak, beste batzuei 30 urteko kartzela zigorrak, dena kanpaleku bat zutitzeagatik, eta gaur egun saharar horiek Marokoko presondegietan daude ziega askotan inkomunikatuta, oso baldintzak gogorretan, eta, badakigu Euskal Herrian ere hori zer dan, senideak milaka eta milaka kilometro egin behar izaten dituzte, presoiek, senidoiek bisitatzera, eta askotan ara iritsi eta ez diete uzten barrura sartzen. Hau Hasan Alia daukagu, laguna, Euskal Herrian bizi izan dena urte luzez, bera izan zen Egdeinizikeko kanpamendu horren antolatzaileetako bat, eta berak aipatzen du askotan 17 urte zituen kanpaleku hori zutitu zutenean, eta berak beti aipatzen du kanpaleku horretan lehenengo aldiz libre sentitu zela, saharar sentitu zela, eta sentitu zuela zertzan sahararren artean bizitzea, askatasunean. Hilabete etzan iriti, hilabete batera, amets hori, hilabete bat iraun zuen. Bera Euskal Herrian zegoen ikasten epaiketa egin zuenean, ezin izan zuen bere lurraldera itzultzen baldin bada, preso hartuko dutelako. Eta hemen dauzkagu, erresistentzia horren simbolo diren ekintzaileak, giza eskubideen ekintzaileak, hemen Brahim-Dahan daukagu, Saharako elkarte bateko sustatzailea, presidente izandako urte askotan, bera 17 urterekin atxilotu zuten lehenengo aldia, beste 3 atxilotu zuten, 4 urte egon zan lehenengo aldiz preso, kartzela batean, etzan preso, ze kartzela eskutu bat zen, desagertuta zegoen, bere familiak etzekien bizirik edo hilda ote zegoen, eta 4 urte pasa zituen, torturapean, begiak itxita, eskuak lotuta, bera bezala, beste saharar asko eta asko. Hemen daukagu, saharar ekintzaile ezagunena, Aminatu Haidar, Lagandi Saharaui, deitzen zaio, hemen argazki hau Txillidalekun atera genion, Euskal Herrian sari bat eman zioten, eta askotan egonda Euskal Herrian, udaletxean ere egon zan liburu bat aurkezten, memoria, Fosen liburua ez da, Oasis de la Memoria liburua, eta Aminatu Haidar, Brahim-Dahan bezala, askotan egonda preso, eta bera ere, lehenengo aldian, 4 urte eduki zuten preso, begiak itxita, begiak tapatuta, eskuak lotuta, eta torturapean, hemen ikusten dugu, 2005ean, intifada bat egontzan berriz ere, ni orduko hartan
Aiunen sartzen saiatu nintzen, baina kazetariak eta politikariak eta giza eskubideen ekintzaileak eta nazioarteko ordezkariak lurraldean sartzea ezinezkoa da, zulo beltz bat da, kazetarientzako, eta nolabait blokeo informatibo erabatekoa da. 2005 horretan ni Aiunen sartzeko alegina egin nuenean, 2 telefono nituen, bat Brajinda Janena, bestea Aminatu Haiderrena, ez ziaten utzi barrura sartzen, baina handik egun batzuetara Aminatu Haidarrek argazki hau bidali zidan. Hori da ekintzaileek hartzen duten beraien bizitza, beraien borroka jartzen dute beraien bizitzaren gainetik, eta etengabeko errepresioa eta tortura sistematikoa da. Hau ere oso ekintzaile ezaguna da, Mohamed Dada, El Mandela Saharaui bezala da ezaguna, bera izan da preso egon den, denbora gehien, denbora luzaroen preso egon den Sahararra, 25 urtez eukizuten preso, Amnistia Internazionalek egindako kanpaina bati esker askatu zuten, eta 25 urte horietatik 14 egin zituen heriotzaren korridorean. Berak gauero ziegatik ateratzen zuten, patiora ateratzen zuten, eta berak etzekien gau horretan fusilatu egingote zuten. 14 urte gauero eta gauero. Emakume batekin hasi dugu bidai hau, bidai gogorra, Enbarka Brahim Bumagrutarekin, eta esan dizuet beste emakume baten argazkiarekin bukatuko genuela bidai hau, eta hor irudian daukazuen emakumea da Sultana Jaya. Esan behar da, duela 5 urte hasi zen gerra hau hasi zenetik Marokok errepresioa gogortu egin duela, ekintzaileek beraien etxeetatik askotan ezin dute atera, setiatu egiten dituzte, paramilitarrak eramaten dituzte, eta hori izan zen Sultana Jaiaren kasua. Bera Bojador hirian bizi da, eta paramilitarrak joan ziren, fuerzas auxiliares, Marokok dituen ezberdinetako militarrak eta paramilitarrak eta denetarik bidali zuten beraien etxera, eta ez zioten utzi etxetik ateratzen, eman zituen 300 zagitzen bat egun etxetik atera ezinik, sartu ziren askotan etxera, kolpatu egin zuten, torturatu egin zuten, etxean zituen gauza guztiak ondatu egin zizkioten, pozoitzen saiatu egin ziren, bortxatu egin zuten, bera eta bere aizpa, uara, amaren aurrean bortxatu zituzten 2 aizpak, eta hala ere, Sultana Jaya egunero bere etxeko teiatu laura ateratzen zan, Saharako ikurra astintzera eta garaipenaren ikurra egitera. Eta emakume hau ere bihurtu da erresistentziaren ikur, lehen esaten nuen emakume Sahararren borroka aipatu nahi nuela, duintasunaren paradigma dira, beraiek dira lehenak manifestazioetara ateratzen, beraien gorputza jartzen dute borroka honen alde eta garaipenaren alde, eta hau da Sultana Jaiaren historia, Saharar askoren historia bezala, oso historia gogorra, oso borroka gogorra, baina erresistentzian jarraitzen duen herri bat da, eta beraiek esaten duten bezala, Saharar bat bizirik egon arte, Sahararren borrokak aurrera egingo du. Lehen esaten izuen Ahmed Buhari, zan Felipe González kanpalekuetara joan zenean bere ondoan zegoen Polisarioaren ordazkaria, beti bukatzen dut bere esaldi batekin, Ahmed Buharik esaten zuten, uste dutenek Sahararrak denboraren biktima izango direla, ez dute basamortuaren izaera ezagutzen. Hau izan da dana, eskerrik asko. Ordu bete luze junda, espero dut gehiegi aspertu ez izana historia klase zea honekin, baina herri kutxuna da, niretzako herri berezia da,
izaera berezia daukate, ez dakit basamortuan bizi direlako, ez dakit gamelu esnea edaten dutelako, edo ez dakit datilak jaten dituztelako, datil batzuk ere ekarri dizkizuet, justo lagun saharar batek ekarri dituelako, eta, bueno, pues momentua da, hemen Saharako lagunak ere badaude, Lorentxo, ez dakit, aipatu nahi dezun zerbait, Juankar, Agus, bertan egon zarete, eta, bueno, nitzuek ere entzuteko irrikaz nago, ekarpenak egin nahi badituzue, galderak. Eskerrik asko, Juankar, asko maite zaitut. Bueno, esan da, hori, Juankar mediku bezala askotan egondala kanpailekuetan, nik ez dakit liburuan hitz hauekin esaten dudan, baina hitzaldi askotan esan dut, gaur ez naiz ausartu, Juankar, baina ikusi dezue politikariek ez dutela inoiz bere hitza betetzen, promesak ez dituztela betetzen, baina Minatu Haider etorri zan Donostiko udaletxera Juan Carlos Izagirre alkate zen garai horretan, Oasis de la Memoria liburua aurkeztera, oso liburu potoloa, oso liburu importantea izan dana, eta Juankarri eskatu zion mesedez lurralde okupatuetara joateko, bazekien Sahararrekin ere maite minduta zegoela Juankar, eta Juankarrek hitza eman zion, eta ez bakarrik hitza eman, baizik eta hitza bete egin zuen, eta lurralde okupatuetan sartzeko aukera izan genuen, eta horri esker Juankar ere liburu hau posible izan da ere bidai horri eskerrez. Han bidai bitxia, ez ditugu gauza guztiak kontatuko. Baina Aminatu Haidar eta beste hainbat ekintzailerekin egoteko aukera izan genuen lurralde okupatuetan, Aiun hiriburuan pasa genituen 5 egun hoietan. Eta, bueno, Agus ere oraintxe egonda errefuxiatuen kanpalekuetan, lehen aipatzen genuen ez da, asko aldatu direla, baina hala ere, esperientzia... Ni lehen nahi eta behin, mila esker, etortzatik, eta zorionak, ni liburua gomendatzen dut, oso ederki azaltzen duzu, gaur izan da privilegio bat, historia, herri baten erresistentziaren historia oso ederki azaldu duzu. Eta nik ez dakit, askotan normalizatzen ditugu gauza batzuk oso kurdelarienak. Gaur egun hildakoak, hildakoa daude, ez dik inuna agertzen, nikun horretik hori, esaten guaina, lehengo gerran edo, bazian soldaduak edo gazkinak edo tankeak, horien tronak, bihaltzen dituzte. Isilean. Baina, guzi isiltasuna, dana da isilean, hildakoak, eta hori jarritzeko, hori ezin dugu normalizatu, ez? Bai. Eta gero bai, gertuniz detaile bat esan duzuna, ni anintzela builaietan, geroza jende gehiago dagoela, ez? Joten dara, eta claro, aipatu duzu, lurralde liberatuetatik, hor, errepresioen ondorioz, hori izan dute Marokoren estrategia bat, ez? Bueno, azkenean, Maroko, eta oso gogorra da hau esatea, baina nolabait lurralde liberatuak gerra honen aurretik fronte polisarioan eskutan zeuden, da gaur egun lurralde liberatuak droneen lurralde bada. Esan, militarrak daude, polisarioko militarrak hor daude, baina gaur egun zibilik ez da bizi. Horrek suposatzen duen guztiarekin, eta berriro esango dut, niretzako gerra honek hildakoak noski oso latza da, jendea hiltzea gerra honetan, oso latza da ez jakitea ze gertatzen ari dan, ze lehenengo gerra hartan Marokok lurraldea okupatu zuenean eta polisarioak armak hartu zituenean, Espainiako komunikabideek ia egunero ateratzen zituzten kronikak. Hor Pérez Reverte kazetaria egon zan momentu horretan, eta komunikabideetan gerra horretaz asko hitz egiten zan. Gaur egun ez da ezer aipatzen. Eta esaten nuena, lurralde liberatuetan bizi ziren nomadak, oraindik ere beraien bizimodu berezi horri munduan ez dago beste inongo herririk hola bizi denik, beraiek
daukate, hori, bizitzari eta munduari begiratzeko modu propio bat, bizitzeko modu propio bat, nomada izatea zerbait berezia da. Askotan aipatzen dut, Julio Caro Baroja izan zan litekena lehenengo Euskal Herritara, Mendebaldeko Saharara joan zana, nomaden bizimodu hori aztertzera, ikertzera eta liburu eder bat atera zuen, Estudio Saharianos, 500 orrialde baino gehiago dituen liburu eder bat, Biblia bat moduko, eta liburu horretan jasota dago herri baten bizitzeko, herri baten bizimodua, herri baten pentsatzeko modua, gauzak egiteko modua, guzti hori galdu egingo da gerra honen ondorio. Zain zuzen ere, nomada bezala bizi ziren bere jaimetan, benetazko jaimetan, ez agaitu nauetan, benetako jaimetan, ahuntzen artillearekin egiten ziren jaima hoietan, komunidadean bizi zirenak, gameluekin, badakizue Sahararrei odeien seme alabak deitzen direla, deitzen zaiela, hain zuzen ere horregatik, ez, joaten direlako, odeien atzetik, euria non egingo, ara joango dira bizitzera, ez, eta nomada hoiek guztiak, zibilak zirenak, gaur egun Algeriako lurraldean bizi dira, ez dira Mendebaldeko Saharan bizi. Gaur egun lurralde liberatuak dira droneen menpe, dronek kolonizatutako eremu bat, Marokok berriro esaten dut Israeli erositako droneak direla, eta ez dugu ahaztu behar ere, gerra hau Marokok eskuratzen dituen armak, Espainiatik bidaltzen diren armak ere badirela, tartean. Espainiar estatutik eta Europako beste herrialdetatik. Erresistentzia museoan hori ikusten da, bai, ez? Bai. Europako, estatu batua. Bai. Eta hor, detalle bat, anedota bat, zuten Sueten garaian, beraiek gero, hainbat mina hartu zituzten, Sueten garaian, ekoiztutako, egindako minak. Hori erakutsi ziguten. Nola, ez dizutu lertu? Sueten garaian, zehar, hori museoan kontatu ziguten, erakusten ziguten, Sueten garaia, zenbat urte esan ez du? 81. 81-tik, 2020-ra, ez? Bai, hori da. Hor, ari ziren, erosten eta biltzen. Bai. Eta hori, oso kuriosa, esatu, beraiek itxaropena zute, inoiz gatzen, behin liberazioa edo esatzen, guendikan urteak hori izan zu, 7 eta 10 milioi arteko mina daudela. Bai. Zaten, inoiz, gure lurraldera voltatzen bagea, oraindikan ere, ez? Bai. Eremu minatu bada, eta hor, aipatzen nizuen, horri erakutsi dizuet neska baten argazkia, bera urtetan egonda lan hori egiten, sekulako lan gogorra da, lan arriskutsua, eta orain, igual dio, eremu horiek berriz ere minaz beteta daude. Ezin dira minak desaktibatzera joan, noski, droneekin erasotzen dituztelako. Orduan bai aipatu behar da, nomada horiek gaur egun kanpalekuetan babestu direnak, asko eta asko erakutsi dizuet bikote hori, ni bitan egon naiz, bikote hori bizi da Huilaia eta Huilaia artean, hor galduta, basamortuaren erdian, hori aurkitu dutelako modu bakarra, beraien bizimoduaren antza daukan zerbait dalako, ez? Osea, Huilaien artean jarri dute beraien jaima, eta horri esker nolabait sentitzen dute oraindik nomadak direla, ez? Sahararrentzat badia deitzen diote, basamortu libreari, eta badian bizitzea da paradisuan bizitzea bezala, ez? Niretzako oso galera handia litzateke bizimodu hori galtzea. Hemendik esatea, esan nahi dut, hemen aurrerakuntza guztiak ditugu, eta baina justo oraintxe ari naiz liburu bat irakurtzen, gerra honen aurretik nomadekin bizitzera joan zen tipo batena, ez? Garai bat han bizitzen egon zen, nomadak bizitzen diren bezala, ez? Eta ederra da hori, bizimodu hori. Han ere denbora desberdina dalako, denbora neurtzeko
modua desberdina da, eta hori da Sahararrek kanpalekuetara joaten garenean, ohartzen zaren lehenengo gauzan denborak beste tempo bat daukala, ez? Beste... Eta bueno, azkenean dala kultura bat, herri bat, hizkuntza bat, galtzorian egon daitekena, ez? Nik uste, ezika, garbi nomada bada, historikoki, eta behartutea ikusi ziren, kanpalekutara jun eta bizitzea. Eta herrialde liberatuetan bai, mantendu izan duela, gero eta zailagoa izango da, eta Mauritania aldea eta juteia, Batzuk Mauritaniara joan dira, adibidez? Egin izateko antzeko bizitza bat. Ni uste, arazo horren dagoela da, nazioarteko agendan ez dagoela. Pentsatu Palestina, gertatzen nahi dana, egunero ikusten nahi, zeiten nahi, eta nazioartak ez daka gaitasun hori gelitzeko, hau, ez dagoena agenda, inork ez dakina ze gertatzen nahi den, bakarrik dakatena da, nazioarteko gazten guztia bere aldekua, nazioarteko eskubideak eta dauden lege guzti bere aldekua, eta hala ere, astuta dago berdi bada. Eta egila da, hiru edo lau Sahara existitzea da, kanpalekuak asko aldatu ja. Nengo bidaia gila diruaretzan ikusten, azken finean dana zen. Trukatzea. Oain ja, erpatutuzu, privatizazioak eta edozein herri kapitalistaren alde txar guztik txartatzen nahi dira, zoritxarrez. Kanpalekuatik aparte daude, lurralde liberatuak, oain arte pixkat esan duzun bezala, islatzen dutena, Sahararren bizimogua naturala, izaera kultura, oain daude bezala. Exiliokoa izango litzateke, igual laugarren hori. Diaspora. Eta oso ondo dago aipatzea, zinditu bat zaitenean ondaz zeitea beti, gustatzen zait, gogoratzea jendiei Saharabentako Sahara dagoela kulpatua dago hori momentu honetan eta zenbat sufritzen dinean. Eta gila da bidai horretan, sartzen eta bilera asko genitun, baina testimonioak izan zian voluntarak. Eta nik askotan kontatzen bat, igual kontatu ze horrek, ze oso ondo kontatzen. Baina, hemen uste kontatu nula, baina kontatzen etola joten izenean, ara eta honea. Izan zen, ezken izbatzen izena mutilarena. Arrebak, arrela itzegun etxian, Said Danbar. Said Danbar. Eta gazte hori, poliziak hiltzun, manifestazio batean, tiro bat. Eta eukizuten, Anatorian... Gorputegian edo... Bere gorputza eukizuten... Gorputza eukizuten, gorpua. Baina behar nahi zuten zen, familia firmatzea, eriotza natural bat izan zara. Eta familia ez zuen firmatzen, ze tiro bat eman zioten. Eta arte hortan, aita gaixotzen da, diagnostikatzen diote, oso zaila dutean, Saharoia hospitaletara joatea, oso bezitatzen zituzte, hori da bezia, eskuntzen ere bai, baina osasun aldetik ere, baina diagnostikatzen diote pulmuniako tumore bat, eta esaten diote operatu behar dela edo hile ingo dela. Operatu behar bali bada, baina esaten diote operatuko dela bakarrik sinatzen badu bere zenbiritala modu natural batean. Ukatu egiten du, ez du firmatzen, eta hil egiten da, aita. Eta korputza, euren batian, desagertu itea zuten leku hortatik, ez da egiten du... La morgue, lehen ez zitzaian ateratzen. Morgue hitza ez zitzaian. Desagertu itea, ez da egiten du operatu zuten, ez da izan. Eta da, pixkat zudentasunaren estremoa, ez? Osea, una sistema guztia, medikuak ere esaten duten, no? O firmas diciendo que tu hijo ha muerto de muerte natural, o no te opero ese tumor que te va a matar en un meses. Eta hilintzen, izuna. Bueno, da, ejemplo, asko. Bai, holako pila bat. Baina, da oso, igual miko nizten. Bai. Eta da oso, dago hor, minimo batzuk pertsonal bezala eta profesional bezala, eta, entzara dago, zendatzen dira, ez. Sahara guztien etxeetan eta jaimetan daude olako historiak, ez? Bata ez bada bestea, baina denek dituzte historia latzak kontatzeko, eta bai, lurralde okupatuetan
askotan hemendik jendea kanpalekuetara joaten da, errefuxiatuta dauden eremu horretara, Argeliara, Tindufera, Tindufitza ez dut aipatu ere egin, ez da nahita izan, baina askotan ahaztu egiten zaigu hori lurralde okupatuetan ze egoera krudelean bizi dira, lehen esaten genuen eskubide guztiak urratuta daudela, adierazpen askatasuna noski urratuta dago, elkartzeko eskubidea urratuta dago, lehen komunikabideak aipatzen genituen, ara sartzea ia ezinezkoa da, nazioartetik doan edozein kazetari edo politikari edo ikusi ditugu hemen Eusko Jaurlaritzako ordezkariak ere aurten edo iaz saiatu ziren lurralde okupatuetan sartzen eta ez diete utzi, ordun argi eta garbi Marokok ez du errepresio horren lekukorik nahi eta horretarako estrategia oso gogorrak ere erabiltzen ditu eta bitxiena da inork ez zuela ezer esaten, ez? Lurralde okupatuena ez egin esango, horxetan izto. Egoatzen proporzioa esate zigutela, kolonoak. Bat 8 daudela marrokiarrak, eta 8 erdik poliziek espaia txibatu izango ja. Bizin behar da egoera hortan. Eta gero, kuriosua zen, hezkuntzan, saharabiarrak beti azkenak. Ezin du aurra egin, hasieratik hasian daudelako, azkeneko hilaran, suspensoak, ez da gizeta, ezin du aurra egin. Gero behar bali maue, mediku bat edo, hospitalea junta, igual atirako, bere erdian. Ekintzaiei lana aukatzen diete, beraiei edo beraien senidei. Egon ginean hango portua izugarria da. Aiuneko portua izangoa, hemen espainilista egiten bat tamaina hortagoa. Esan ziuten zenbat lan hile dauden, igual 100.000 pertsona. Igual saharabiarrak 10 pertsona izango ja. Dana dian marrokiarrak. Ez dute ez edukazio aukatzeie, osasun atentzio aukatzeie, lan aukatzeie, unibertsitatea ez dute. Lortzen baldin unibertsitatea jutea jundar izateko marrokiara eta nire emaniteie portolo lau. Hoi goatu inbiar da. Kanpalekuak transformazio horiek ditzen nahi dute, haitira eta gauzak ez daude igual guen dara urtea zuezela, baina laguntzen jarraitu behar dugu. Baina lurralde okupatua da, hain ez enteratzen. Eta blokeo informatiboa, egon ginean kasetariekin, eta kontatzen ziguten material guztiak txikitzeie, atzinetzen dituzte, jotzen dituzte, lortzen bali maute hemendik, bialtze egitun, material. Behar ez txikitze izkile. Hoi, Saharak kanpalekuak Argeliaria eta Sahara txiki bada, baina Sahara benetakoa alde handiena okupatua dago eta bizitzen nahi dira oso gaizki. Hemen Palestina daukau, eta Palestina egunen ikusten egia, baina haiek ere antzekua eta gaina nazioarteko agendan ez daude. Sahararrek daukatena da ere itxaropena, eta horri ez diote uko egiten, itxaropena beti daukate, lehen esaten nuen, Saharar bat bizirik egon arte, beraiek esaten dute borrokan jarraituko dutela, eta igual itxaropen zea horrekin bukatzeko, beti ere gauza polit bat nahiago dut, zea polit batekin bukatu, eta kanpalekuetan aurrei, ni inoiz tokatu izan zait, esaten diet marrazteko, mendebaldeko Sahara marrazteko, edo beraien herrialdea marrazteko, eta ja 3. belaunaldia, batzutan akaso ja 4. belaunaldia da errefuxiatuta bizi diren haur saharar hoiek, Sahara marrazteko esaten diezunean askok eta askok itsasoa marrazten dute. Eta guk Sahara entzuten dugunea basamortu bat irudikatzen dugu, dunez betetako basamortua, handunarik apenas dago, danakarriak dira, jamada da hori, infernua da hori, baina Saharako haur askok beraien herrialdean badakite itsaso bat dagoela. Eta nik uste hori ederra dela, ez? Hori ikusten delako Saharar identidadea bizi-bizirik dagoela, eta Saharar haur guztiek badakitelako Sahararrak direla, eta borrokan jarraituko dute, eta ez dugu azu behar gerra hau hasi zenean, 2008an duela 5 urte, diasporan bizi ziren Saharar asko eta asko, hemen ja bizimodua eginda daukatenak,
kanpalekuetara joan ziren, edo presta gertu ziren kanpalekuetara joateko eta polisarioaren bategin eta armak hartzeko. Eta hori da erresistentzian, herri bat, erresistentzian, Sahara, liburu honen izenburua, argi eta garbi ezin zuen bestela izan, erresistentzian ari den herri bat, eta erresistentzian jarraituko duen herri bat, bide lagun izango gara, eta lehen Juan Karrek Palestina aipatu du, 7 milioi palestinar daude munduan, sahararrak asko gutxiago dira, eta ezin dugu onartu ez Palestinan gertatzen dena, hitzik ezakat esateko, zedan genozidio hitza nik hitzik ezakat, baina ezin dugu onartu, gero beste herri batzuk ere bagaudelako ez, erresistentzian egiten jarraitu behar dugula, mezu hori duzatu nahi dut gaur. Bueno, eskerrik asko. Promozio pixkata ingoet, nahi duenak erosgai dauka Sahara herri bat erresistentzian, eta baita, diska bat atea zuten orain dela urte batzuk euskal artista ezberdinek, bakoitzak aletxo bat jartzen zuten, abestiren bat edo proposatzen zuen, eta, nahi duenak, alduenak erosi, eta podcasta ikusten duenak, egin dezatela bat. Eskerrik asko. Shukran. Shukran. Barruan kulturalak.